Eta hasiko gara lantzen, zer diren abanguardiak. Abanguardian izkokatzen ditugu 20. mendearen hasieran. Zer suposatzen du? Apurketa, kristolako apurketa garai horretarako egiten zen artearekin. Orain, beste ikuspuntu batzu daude kontutan hartu, garai hartan, zera hori aurreko urteetan, aurreko hamarkadetan, industria iraultza egon zela. Horre suposatu zituen kristolako aldaketak bizimoduan, pentsaeran, garraioetan, industrian, hirietan, eta artea, bebai, izango da horren beste lekuko bat, bale? Orduan, tradizioarekin apurtu nahi dute, bide berriak sortu nahi dituzte, bale? Artistak ezin dira zera erosoak izan eta egin aurrean egiten ziren gauzak, horretarako zauden sortu berriko zinema, sortu berriko arrasti makinak, beraiek beste modu batez sentitzen dute artea, bale? Apurtzen da. Mendik aurrera, zera hori arterako itzulirik gabeko puntua izango da. Hausten da, bale? Garai hartako artistak deseroso sentitzen dira zera aurreko urtetan egindokoarekin. Eta batez ere deserosoa sentitzen denez artista berri horiekin izango da gizarte burgesa garai hartakoa dirudunak. Artistei ordaintzen zietena ez dute ulertzen zer pasatzen zaien artista horien burutik, ez dute ulertzen zer diren bere gaia teknika, modu berria, forma, ez daukatela inolako zera hori harremanik aurreko urtetako artearekin. Bagoaz ikusten, manan horietan, lehenengoa impresionismo, bale? Impresionismo egia esan ja 19. mendearen amaieratik sortu zen, bale? Izango da hasiera. Eta tradizioarekin apurtu nahi du, hau da, nola egiten zen arte aurreko urtetan. Nondik datorkio izena? Monetek margostu zuen, hemen daukazuen kuadro horretatik. Jarri zioten izena impresionaturik egitzen zen jendea, kuadro hori ikustean, eta esango didazuet. Baina eska, orain, bale? 100 piko urte Berrogeita urte pasata gero, baina garai harten izan zen impresionante. Garai hartako burgesia eta jendeak hau ikusten zutenen ez zuten ulertzen las pinceladas, bale? Beraiek, adibidez, gaiak. Beraiek nahi zutena zen hartzea kuadro horietan une bateko itxura. Natura gustatzen zitzaien, hau da, egun sentia, momentu horretan nola sentitzen ziren bereiak, sarrapatu nahi zuten momentu hori, bale? Eta gustatzen zizkien gaiak askotan zera kanpoan, bale? Kalean, natura gustatzen zitzaizkien, pintzelkadak, arinak eta azkarrak. Hori da impresionismo. Post-impresionismo, beste vanguardia bat, bale? Kaso honetan etzen talde homogenioa, heterogenioa zen. Zer esan nahi du horrek? Argi dago. Artista bakoitza zeukan bere sensibilitatea eta modu desberdinak zeuden, bale? Teknika desberdina daude, garai hartan zera horiek beste kultura zituzten erakartzen dituzte, adibidez Asiatik, ertzen ziren Polgogein ezagutzen baduzue, Asian egon zen, eta bere eraginan aberitzen da bere kuadroetan. Kuriositatea daukate Txinatik, Asiatik, heltzen diren Japonitik, ateratzen diren heltzen zaizkien kuadroetatik eta eskulturak eta horiek arte, hortik ateratzen dute inspirazioa, bale? Beste bat, fobismo, bale? Beste vanguardia bat. Izena frantsesetik dator eta esan nahia da piztia, bale? Bebai kritika handiak izan zituzten, garai hartakoak, ikustean kuadro horiek ez zituztelako ulertzen, bale? Eta aurrekoa bezala, 20. mendearen hasieran. Bere tonuak ziren puruak,
nasketarik gabe zituzten koloreak nahazten. Eta plano bakarra egiten dute. Zer esan nahi du horrek, perspektiba gutxi lantzen zutela. Daukagun adibide bat da Dantza Herri Matiz. Eta honaino heltzen gara.